Kaixo, arratsaldeon guztioi. Kaixo, eneko nauzue eta kazetaguneko langilea naiz. Gaur ere, martxoaren 16an, hemen bildu gara pantailaren aurrean, kazetaguneak azkenaldi hontan eskaintzen dituen hitzaldi berri baten aurrean. Gaurko gaia hurrengoa da, mugikorraren erabilera kontrolatzeko aplikazio desberdinak. Mugikorra badekozue askotan, tableta erabiltzen dugula, telefonoa bebai erabiltzen dugu, baina gauza da zenbat alditan erabiltzen dugun telefonoa, zenbat denboraz, zenbat desblokeo, zenbat blokeo eta gauza guzti horien inguruan hitz egingo dugu. Gauza hauek kontrolatu ahal izateko, aplikazio asko dauz, eta gaur batzuk komentatuko ditugu. Beraz, goazen bada aurrera, ekin diezaiogun orduan. Ikusten duzuen moduan, mugikorraren erabilera kontrolatzeko aplikazioak gaur gurean. Aurrera. Sarrera moduan, ez dakit, badakizuen zenbat denbora pasatzen dugun gure mugikor tableten aurrean. Hau da, mugikorrarekiko mendekotasuna aldugu, hau dela eta jarraian gure gailuen erabilera denbora kudeatzeko aplikazio desberdinak ikusiko ditugu. Horien artean, bata edo beste erabili antzekoak dira. Hala ere, batzuk ikusiko ditugu, izan ere garrantzitsuenak edo erabilienak. Hauen artean aplikazio desberdinak ditugu. Hor pantailan batzuk ikus ditzakezuez. Momentu honetan 4 komentatuko ditugu. Horietatik bat edo beste hartu zuen esku dago. Hauetan artean lehenengoagaz hasiko gara. Hori da, hemen jarriko dugu, Yorauer doako aplikazioa dugu, erabilera denbora kontrolatzen laguntzen duena. Zein da gauzarik txarrena propaganda dekola, hau da, iragarkiak. Hala ere, noizbehinka erabiltzeko ondo datorkigu. Euren ezaugarrien artean hauezek garrantzitsuenak. Momentuz, irakurringo dizkizuet, baina gero pizka gainetik azalduko ditugu. Erronkak proposatzen ditu. Hau da, gailoa erabiltzeko erronkak zer esan nahi dugu, imaginatu, aste honetan Facebooka ordu bete baino gitxiago erabiliko dut, edo egunean korreo elektronikoa ordu erdi baino gitxiago erabiliko dut. Ordu erdi horretatik gora erabiliz gero, aplikazioak mezu bat botako digu. Hori da, gero, gailua egunean zenbat denboraz erabiltzen den erakusten digu pantailan. Hau da, gaureneko adibidez, telefono mugikorra 3 orduz, 4 orduz edo 8 orduz erabili duzun azaltzen ditu. App bakoitza zenbat denboraz erabiltzen dugun ere azalduko digu adibidez, imaginatu. Twitterra 2 orduz, Facebooka 4 orduz, korreo elektronikoa 8 ordu. Eta horrela gauza da argi ikusiko duela, aplikazio bakoitzarekiko ez dakit mendekotasuna dekogun ala ez. Hau dela eta astea eta hilabeteak pasatzen dien heinean, txostenak bidaliko dizkigu, hau da, eguneko txostena eta asteko txostena. Gauza da, aplikazio honek ere gauza gehiago erakusten dizkigula. Adibidez, imaginatu, zuk hau erdaraz esango dut ondo ikus dezazuen, hau da, ansioso, habitual, dependiente, obsesionado edo adicto, hau da, txostenen arabera eta zuk telefonoa erabiltzen duzun heinean, 4 kategoria hauetan sartuko zaitu. Imaginatu, ansioso, habitual normalena izaten da, dependiente, obsesionado eta adicto. Adicto, txarrena, bale? Gero, gauza da, grafiko moduko bat ere
emango digula. Eta grafiko horren barruan astea eta eguneko portzentaiak eskainiko dizkigula. Honena, zer izaten da normalean, hori, Play Storera sartu, aplikazioa deskargatu, normalean gazteleraz, euskerarik ez deko, eta frogatzea. Azkenean, geroago ikusiko ditugun aplikazioak ere antzekoak direz. Baina, bueno, Yorauer doako aplikazioa da, musutruk, eta, bueno, pizkanaka kontratuz gero, datu zehatzak emango dizkigu eta argi ikusiko dituzuez. Honena, deskargatu, frogatu eta ondo badabil hori ustea. Bestela, neuk alternatiba gehiago emango dizkizuet. Guazen urrengoakoagaz. Vale, primeran, Blue Timer. Blue Timer urrengo aplikazioa dugu. Play Storeen Blue Timer jarrita gero, zuzenean deskarga dezakezue. Hori bai, deskargatu bezain laster, baimenak eskatuko dizkizue. Hau da, permisos. Bale, osea, hori, aplikazioa erabiltzen zein ezkero, baietz esan behar diezue, baimen guztiei. Bale, doainiko bertsioa da, aplikazio bakoitza zenbat denboraz erabiltzen duzun ere adieraziko dizu. Hau da, Gmaila 2 ordu, Twitter 3 ordu, Facebook 4 ordu, TikTok ez dakit zenbat ordu, bale? Yortaimen ere antzekoa izango da, bale? Hori da, gero, bebai, pantailan widgeta deritzona jarri dezakezue. Hau da, zuzenean, aplikazioa sartu gabe portzentaiak ikusteko. Bale, aplikazio erabilenak, bale? Erabiliena lehenengo eta azkena gutxien erabiltzen dozuena. Gero, pantaila zenbat denboraz piztuta dekozuen, hau da. Pantaila piztuta 3 orduz, 4 orduz, bale, gero geolokalizazioa bebai. Ea, lokalizatuta basaude edo ez. Eta zeintzuk aplikazio erabiltzen duten geolokalizazioak. Bale, aplikazio honetan ere nahi izan ezkero erronkak edo desafioa jarri ditzakezuez. Adibidez, telefonoa egunean zehar, 5 ordu izango dut piztuta. 5 ordu horiek pasata gero abizua botako dizue. Azkenean, abizua botako dizuete eta, bueno, gero gehiagotan erabiliko duzue, baina badazpada zuek badakizue 5 orduz telefonoa ja egunean zehar erabili duzuela, bale? Gauza da, hau erren aplikazio antzekoa da, argiagoa baliteke, baina azkenean zein da deko zuen abaintaela, publizitaterik ez deko zuela, hau da, iragarkiak ez ditez pantailan ateako. Jorauen bai, iragarkiak eta iragarkiak, honetan ez. Beraz, zentsu honetan, igual, aplikazioa erosoagoa izango zaizue erabiltzeko orduan. Dena den, betikoa, danok egiten duguna, deskargatu, trasteatu, jolastu, probatu. Ondo bat atorkizue, utzi, bestela, desinstalatu eta beste bategaz frogatu. Azkenean trasteatzean dago koska, daneri emotea eta hori erabiltzea. Bale, Blue Timer ikusi eta gero, urrengoagaz joango gara pizkanaka. Dena den gogoratu, zalantzarik badeko zue, etor zaitezte katetagune eta gugaz hemen itxorduagaz, zeuen zalantzak argituko ditugu zalantzarik gabe. Aurrera ba. Bale, urrengoa. Hori da. Bale, urrengoa MyFountain. Bale, MyFountain aplikazioa bebai Play Storeen topa dezakezue. Doakoa da eta telefonoaren erabilera denbora kontrolatzeko bebai lagunduko duzue. Azken finean ikusi ditugun aplikazioak helburu berbera daukate. Hau da, aplikazioa edo denboraren erabilera kontrolatzea. Betiko moduan, zein aplikazio zabaltzen dugun, zein neurritan eta zeinbat denboraz adieraziko dizue. Honek abantail bat deko, hau da,
grafika bat jarriko dotzuela. Eta grafika horretan, hori, argi ikusiko dozuela, zein erabiltzen duzuen gehien eta zein ez, egunez, egun. Bale, gero, MyFountainegaz aplikazioak ere blokeatu ditzakezu ez. Hau da, Facebooken banabil egun osoan begira eta begira atsedenik gabe. Bada espada aplikazio hori blokeatu egingo dut. Hombre, gero betiko moduan desblokeatu takito, bale? Baina, bueno, jolas moduan edo erronka edo desafio moduan egin daiteke. Bale, gero bebai, honek badeko ona, egunean helburu bat jarri dezakezuela. Hau da, adibidez, gaur, martxoak 16, telefonoa adibidez, imaginatu. 6 orduz erabiliko dut. 6 ordu pasata gero mesua jaso, eta gero mesua jasotzen dudanean, hori, eneko, telefonoa 6 orduz erabili duzu. Nahi izan ez gero, telefonoa erabiltzen jarraituko dut. Baina bentsat badakizu, telefonoa 6 orduz erabili dozula. Gero, honek badekoz bebai zerrenda moduko batzuk. Hau da, zerrenda beltzak eta zerrenda zuriak. Gauza da, aplikazio batzuk zerrenda beltzan sartu ditzakezuela. Zein da helburua? Aplikazio horiek gutxiago erabiltzea. Imaginatu Facebook, TikTok, Instagram eta Twitter. Egunen zehar, 6 orduz erabili beharrean, saiatuko naz pizkat gitxiago erabilten. Mobilean bebai, widget dalakoa ere pantailan jarri dezakezue. Zuzenean, telefonoa desblokeatu eta zuzenean pantailan bertan ikusteko, estadistikak edo ikusteko. Bale, gauza da, aurreko aplikazioen antzekoa dela. Igual hau, pertsonaren arabera, igual bat erosoago bestea baino ikus dezakezue. Baina normalean, helburua berdina izango da. Hau da, telefonoaren erabilea kontsultatu, gehien distraitzen zaituzten aplikazioak blokeatzeko aukera, erabilera orduen azterketa zehatzak, hau da, WhatsApp 6 orduz, posta elektronikoa 5 ordu, eta bestea 7 orduz. Eta gero, aurrerapenaren jarraipena erakusten digu blokeo pantailan. Widget bat ipini, eta hor bateko zuez, estadistikak. Hau baliteke igual, argiagoa izatea. Baina helburua berdina da. Ikusten dozuen moduan, Play Storen MyFountain dalakoa. Sartu, instalatu, deskargatu, frogatu. Eta deserosoa ikusten baduzue, kendu eta saia zaitezte beste bategaz. Guazen bada urrengoagaz. Hori da, bale. Hemen dikozue, bale. Urrengoa, antisozial dalako aplikazioa dugu. Play Storen antisozial jarri eta bertan zuzenean doainik instala dezakezue. Gainontzeko aplikazioen antzera, behin deskargatuz gero, eskatuko dotzuen lehenengo gauza, zeure izena, emakumea ala gizonak zareten galdetuko dizue eta baita ere hizkuntza, bale? Normalean hauek gazteleraz, normalean edo ingelesez etorten dira. Bale, hori egin eta gero baimenak ere eskatuko dizkizuete. Hori beti, izan ere baimena zertarako zeuren telefonoan sartzeko eta zeuen aplikazioen azterketa eskatzeko. Baimenik ez badiozu ematen, ez dizue aplikazio zehatzoien hori. Ordu kopurua aztertuko. Beraz, baimenena normalen izaten da. WhatsApp ere askotan instalaten dozuenean beti eskatzen da. ¿Desea usted dar permiso a WhatsApp para acceder a sus fotos? Hau da, zeure argazki galeriara sartzeko baimena eskatuko dutzue. Normalean, hori argazkiak bidali nahi baduzuez, baietz eman baiko dizue nahi eta nahiz.
Vale, a ber, aplikazio honegaz antisozial, bueno, nahiko izen bitxia deko, ez? Antisozial adicción al teléfono. Ba, betiko moduan, a ber, zeure telefonoen aplikazioen denbora kopurua eskainiko dotxue. A ber, honek zer deko berria, ba, zure erabilera besteekin konparatu edo alderatuko dauela. Hau da, zeuk adibidez imaginatu telefonoa 4 ordutan erabiltzen duzuela eta antisozial instalatakon beste pertsona batek 8 orduz dekola jarrita. Ba, orduan zuk batekozu olako apartado bat edo, menu bat, eta bertan ikus dezakezu, izenik gabe, hori gainontzeko pertsonek, hau da, antisozial, deskargatu duten gainontzeko pertsonek ere, zenbat denboraz erabiltzen duten telefona. Azken finean, ikusten duzu, eneko 8 ordu, eta aitor 14 ordu. Osea, da olako konparaketa bat egiteko, bale? Antisozialek badeko igual abantaila, txostenak eta informeak nahiko ulert errezak direla. Igual beste aplikazioekin konparatuz, errezagoak direz ulertzeko. Hau da, interfaza edo pantalla nahiko ulert erreza izaten da. Gero, ranking bat moduko dekozue, eta hor badeko zuen, modu batean edo bestean aplikaziorik txapelduna. Hau da, adibidez, zukeneko zen izan da gehien erabilizun aplikazioan WhatsApp. Hor, lehenengo postuan egoten da. Hau da, horlako rankinga deko zuen, lehenengo WhatsApp, 2. posta elektronikoa, 3. Instagram, 4. TikTok, eta nahiko erreza da. Honek igual besteekin konparatuz nahiko bateria gitxi erabiltzen dau. Beraz, hori, aspektu garrantzitsuena da. Izan ere askotan aplikazioek beti kontaktuan dauz edo telefonoekin lanean dauz, eta hori askotan ere bateriaren iraupenean eragina dekon. Antisozialek nahiko bateria gitxi jaten dau edo erabiltzen dau. Bale, ez deko iragarkirik, hau da, publizitareterik ez dizu eta sartuko, eta salintzarik izan ez gero, balakizue, kafetagunera etorri, edo bestela hor badeko zue, hori, bezeroentzako atención al público dalako kontaktu bat. Salintzarik izan ez gero, eurekaz harremanetan ipintzeko. Nik, hauek, egun hauetan, nahiko frogatu egin ditu, pizkat ikusteko edo, eta igual antisozial dalakoa igual errezena izan da niretzat. Errezena baino gehiago argiena. Hau da, ulert errezena, interfaz erreza, eta pizkat begiratu eta momentu baten dana ulertzen duzu. Beraz ere, nahiko ondo dau antisozial deritxona. Bale, hauetatik aparte gehiago dauz, eta ontsa bertan ikusiko dauz. Hori da, ametik dekodaz, bale? Hauek izan direz garrantzitsuenak, baina hauetatik aparte, badeko zue Play Storeen Bienestar Digital Google dalako. Hau da, app bakoitzak zenbat denboraz erabili dugun, zenbat notifikazio jaso ditugun, eta mugikorra zenbat aldiz kontsultatu dugun esango digu. Honek badeko jabea eta bertan pantailan ikusten dugun moduan, Google dau honen atzean. Googleena da, eta ere nahiko ondo funtzionatzen dau. Gero, badeko gube bai, Action Dash dalako aplikazioa. Hor ikusten duzuen moduan, erabilpen denbora, desblokeo aldiak, eta zenbat notifikazio jaso ditugun ere erakutsiko dizkigu. Azken finean, telefonoa zenbaitetan erabili dugun, bale? Askotan ez dakit ona edo txarra den olako aplikazio bat instalatzea. Zer askotan, imaginatu, batean sartu, eta eneko gaur telefonoa zenbaitetan desblokeatu, ez dakit imaginatu, 850 alditan, osea, imaginatu, telefonoa hartu eta 850 alditan hori
jarri eta kendu, azkenean bildurra ematen dago. Gero badeko gu ere, kuantum dalakoa. Kuantum dalakoa erabiltzen ditugun aplikazioak eta hauekin igarotako denbora eta jasotako notifikazio kantitatea. Lehengoen antzera ere, gau, antzekoa da, informazio guztia, txostenak, eguneko txostenak, asteko txostenak. Hori da, gero, beste gehiago ere badeko guz, hau, ikusten duzu ez, aukerak, asko deko zuelaz. Space, notifikazioak eraztea, baimentzen du, gailu askotan desblokeatzen badugu. Hau askotan, gero, aurrera zitako denbora, baino gehiago erabiltzen ari bagara, denbora tarte batean notifikazioak blokeatu, betiko moduan, telefono asko erabiltzen badugu mugikorra, hau blokeatzeko aukera dekogu. Azkenean, desafio moduko bat da, erronka moduko bat. Gero, azkenean begira, gaur eneko denbora pasa egin naz, desblokeatu eta aurrera. Gero, Forest, jolas modukoa da. Hau da, Foresten, zuhaitz txiki batekin hasten gara. Hor pantailan ikusten duzu zuhaitza. Eta gauza da, mugikorra askotan erabiltzen ez badugu zuhaitza hasi egingo da, gero eta handiago. Baina gauza da, telefonoa askotan erabiltzen badugu zuhaitza txiki geldituko da eta az da hasiko. Hau da, holako, imaginatu, maskota bat izan beharrean zuhaitza dekogu. Eta zuhaitza, hasi edo txiki geldituko da. Eta hori ikusiko dugu zuhaitza hasi egiten badala, horrek esan nahi du, erabilera gitxi emon diogula telefonoari. Eta gero, badekogu, eta hau askotan erabile egiten da, familia eta dekogunean, Family Link. Gure seme alaben gailua kontrolatzen dau. Erabilea da denbora, ordutegiak eta bat. Hau nahiko ondo dugu familia artean seme alabak dekogu zanean. Nik adibidez ez dekot seme alaberik, baina hemen kafetagunean noizbait ikastaroa egin dugu gurasoeka, solako ikastaro piloto bat. Gauza da, gurasoek telefonoan Family Link aplikazioa jarrika dekotela. Eta baita ere, seme alabek. Orduan gauza da, zeure telefonotik, kontrola dezakezula, imaginatu, semea edo alaba nondik dabilen, zenbat denboraz telefona erabiltzen duen, nun sartzen den, interneten zein nolako horriak bizitatzen dituen, eta aukera dekozu blokeatzeko, edo imaginatu 2 ordutako denbora esarri, eta 2 ordutatik aurrera pasatzen bada zeuk mesua jaso eta blokeatzeko. Nahiko ondo dau seme alabak dekozu zanean, seme alabak, ez seme alabak kontrolatzeko, baizik eta seme alabak telefonoaren erabilera. Nun sartu, zenbat denboraz, nondik dabiltzan. Beraz, seme alabarek izan ez gero, nahiko gomendagarria izaten da. Family Link deritzona, Play Storeen badeko zue, eta bebai doainikoa da. Goazen aurrera, hori da. Orduan, labur esan da. Zuzeneko itxaldi honetan entzun eta ikusitakoak eta gero, argi dago mugikor tablet zenbeste gailu teknologikoak erabiltzen jarraituko dugula. 4, 3 edo 8 orduz. Lanerako, astialdirako edo denbora pasarako. Gauza da, gizarteak horretara behartzen gaituela, egunero konektatuta egotera. Hau da, lagunekin egoteko edo lanerako. Baina non dago koska, non dago klabea, aparatu edo gailobek erabiltzea, mobila, tableta, oreka edo ekilibrio bat topatu behar dugula. Hau da, konektatuta egotea ondo dago, baina askotan atxeden txiki bat hartzea ez dago gaizki. Hau da, begira, gaur, 10 arte egun osoan konektata, begira. 10etan, geldi eta gailua deskonektatu da gaur lasai egongo naiz. Beraz, hortxe dago koska, oreka edo ekilibrio bat topatzean. Gauza da,
aplikazioek erabili ditzakezuela froga moduan, azterketa moduan, zeuek zeure buruari esateko zenbat orduz erabiltzen dituzuen telefono mugikorra eta tableta. Baina, desafio jarri, erronka jarri, frogatu eta gero zeuk ikusi. Betiko moduan hori, oreka bilatu eta hortik aurrera zeuek ikusi behar duzue, zein puntuaino iritsiko zarien. Gaurkoz, hauze izan da dena, aplikazio asko ikusi ditugu, helburua guztietan berdina izan da. Zeuek erabili, zeuek frogatu eta onena edo ulerterrezena izan dena erabili dezakezue. Zeuen buruarekiko desafioa ona da. Nik aste honetan erabili dut, eta batzuetan, ikusi eta askotan esango duzue, gaur telefonoa 10 orduz erabili dut, ez dakit gehiegi izango den. Gaurkoz hauze izan dena guztia. Adi egon zaitezte izan ere kafetaguneak aurrerantzean olako solasaldi eta olako zuzeneko emanaldi gehiago emango ditu. Aste honetan adibidez, ostegunak 18an, gaur ikusi dozuen solasaldi berbera dekozue, baina gazteleraz. Aplicaciones para controlar el uso del teléfono móvil. Eta hurrengo asteko ostegunean, 25, arratsaldeko 7etan, badekozue cookies, dudas generales. Adi egon zaitezte eta edozein zelantza izan ezkero, sartu zaitezte kafetaguneko kanalean, edota kafetaguneko sare sozialetan edo gure web orrialdean. Eskerrik asko hor egotagatik eta hurren arte. Agur!